Orioko bate bizkorrak softball taldeak eguzki eraikuntzak izango du babesle berria. Gaur eguardian aurkeztu dute Orioko udalean eta bertan izan gera geu. Eta nik eskerrak eman edizkiet, behaiek hartu duten konpromisua, 3 urterako babesle gisa aritzeko Orioko bate bizkorrak taldearekin, ezta? Urtean 5.000 euroko kopurua izango da, 3 urtean zehar, eta nik uste horrek konfiantza eta batez ere garantia bat ematen du gauzak egin alizateko eta Orioko bate bizkorrak ekonomia pixka bat finkatzeko eta egoera lasaiago batean aritzeko. Eta eskertu ere bai nik uste Helenari eta Inarari eta nik uste Orioko bate bizkorreko talde guztiei, ze egia da Euskadi mailan referenteak diala, softballean, eta estatu mailan ere bai, estatuko talde onenetarikoak dira, gaur egun 2. doaz, eta nik uste hau izan dela urteetan zehar egindan lanari esker, ez da hor jende asko ibili da, eta azkenean gauza guztiak bezala lan egiten danean, emaitzak ateratzen dira, eta gaur egun erreferentea da, nik uste Orio bezalako herri txiki batentzat, hori bat dala talde bat, emakumeko kasu honetan softball talde bat aritzea, eta azkenean behaien lanaren ikusgarri ere izan da, eguzkik ikusi du, ekipo talde potentea dela, eta beraz, azkenean ustartu ditugu, enpresa pribatuaren eta softball taldearen interesak. Badira urte batzuk, eguzki eraikuntzak enpresa Orion lanean hasi zela, eta azkenean enpresatik oso garbi edukitzen dugu, Orioko herriak guregan eduki duen konfiantza, guk ere konfiantza hori bueltatu beharra dugula aldugun neurrian, ezta. Azkenean, errezen da izaten da, lan bat ematen dizue, lana egiten duzu, eta harreman hori puskatu egiten da. Guk herri horrekiko beste binkulazio bat nahi izaten dugu, ezta. Eta azkenean, horrelako laguntza ematea guretzat benetan pozgarria izaten da. Naiz eta egoerarik onena ez izan, oraintxe bertan, eta gure sektorea ere dagoen bezala egon, garbi daukaguna da, honek ere eguzki eraikuntzakeri ematen diola beste balore bat. Gure lana eta gure profesionalitatetik aparte beste zerbait ere ematen diola. Beraz, Orioarekiko binkulazio hori guretzat benetan positiboa izaten da. Diru laguntza honek guretzako garrantzia handia dakala, hori da, ez bakarrik ohorezko mailan gauden taldeantzat, baizik eta gure azpitik datozten gazte jendeantzako hori da, laguntza, ez? Baita ere. Gure helburutako bat da jokalariak edo neskak diruik ez ordaintzea kirol bat egiteagatik, eta zuen laguntzaz hori lortzeko bidean eta jarraitzekotan gabiltza behintzat.